aktorea zara. Bai. Eta alde egin zenuen, nik gainera irakurri du, Aitzole, zuk aktore lana utzi zenuela, sektorean ez zegoelako lekurik zu bezalako norbaitentzat. Bai, nik... Zer gertatu zen? Bueno, nik 2010an debutatu nuen antzerki obra batean, ¿sabes? Seres altamente evolucionados, Adolfo Simonek zuzendua, Madrilen bizi nintzen garai hartan, eta nengoen sexologiako masterra, berdintasun teknikari masterra ikasten, eta antzerkia ere bai. Bukatu nituen ikasketaiek eta debutatu nuen antzerki obra horretan. Eta urrengo egin nuen frogak, izan ziren Lisistrata izeneko obra batentzako, nik ez nekien, baina antzestua Paco Leonek antzestua zegoen Lisistrata. Eta aukeratu ninduten, hor, Lisistrataren, nolabait esateko, armadako gerrillarietako bat bestela. Hor, ze gertatu zen? Bueno, nik nire bizitzari buruz, gainontzekoek hitz egiten duten bezala, pribatutasunen ere hitz egiten nuen, ez? Eta norbaitek hitz egiten baldin badu, nola joan den bere bikotearekin bizitzera, nik hitz egiten nuen, nire bizitzako pasadizoen inguruan. Eta transexualitatearekin noski ere lotura zeukaten. Ura jakin zenean, eskaini zizkidaten urrengo antzezpenak edo urrengo paperak, urrengo proiektuak, denak zeukaten zerikusiak bilustearekin, genitalak erakustearekin, eta nolabait ere bai transexualitatea era nolabait morboso, espektakularizatu, exotizatu batean erakustearekin. Horrelako bi proiektu iritsi zitzaizkidan segidan, eta esan nuen, ja etiketatu balima naute, eta hau balima da badatorkidana, nik ere badauzkat beste ikasketa batzuk. Baina gauzak aldatu dira, oraintxe bertan ikusi dugu zera, Canesen gertatu dena. Eta zoragarria da. Eta gauzak aldatu dira, zu kontatzen duzun esperientzia gogorretik, aldatu dira, industria horretan esate baterako? Bueno, nik uste... Transpertsonentzat? Badaude, orain agian arrakalak eta aukera batzuk ireki dira. Egia da, momentu honetan, trans aktore asko, trans papera egiten ari direla. Eta hori orain dela gutxi arte etzen gertatzen. Bai? Orain dela gutxi arte, trans aktoreok orokorrean ez genuen lanik izaten, edo esan ditudan motetako paperak eskantzen zitzaizkigun. Azken aldi honetan, nik uste nahiko paper duinak eta transexualitatea nahiko duin tratatzen duten historioetan ari direla aukerak agertzen. Baina niretzako etorkizunean, eta horrek izan barko luke bukaera, izango litzateke trans egoeran dauden aktoreek edozein paper egira izatea, eta noski gainontzekoak ere edozein paper egiteko aukera izatea. Hor sailkapenik ez egitea horrela, ez?